Argiaren podcastak. Vegetarianoek animaliak entzuten dituzte. Beranduegi. Feministek gizonak entzuten dituzte. Beranduegi. Tertulistoek kurrikuluma hobetzeko entzuten dute. Beranduegi. Jeltzaleek, ez, hauek igual ez. Eta zuk, Ruper, beranduegi entzuten alduzu. Ene begiek ez dute malko isuritzeko gogorik. Bale, Ruper, bale. Beranduegi, autobomborik behar ez duen podcasta. 2 ostiralean behin argia.eusen. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Don't know much about Gaizo lagunok, ikasturte honetan ja beste hizkuntzetan agurtzeari amaiera emango dio, ze munduan 7.000 hizkuntza baldin badaude ja iturria agortu zen diri. Urte barri gona, hore. Berdin. Berdin aixer eta berdine punto. Eta puntos. Gauza zukarri zue olentzerok Amazonetik. Ez. Ospatu duzu behar bezala Virginiaren erditze sortzez garbiataren superheroiaren etorrera. Hori beti. Zenbat kilo gehiago duzu gorputzean? Ez dakit, baina hobeto ez jakitea. Bai. Ondo, izan ere, Eliza Katolikoak ez dakit, baina hala agintzen du egutegiak. Bai, Ez? Edo agindu izan du. egutegiak hori da. Bai. Zer egingo genuken guk? Egutegirik gabe. Bai, Egutegirik gabeko gizakirik ote da. ez dakit, argiakotakoa zaizea edo orokorrean egutegiaz. Edo zehaskakoa, hori bai dela mitikoa, ez? Horpe gauta eta... Baina takoak badauka beste... Bai. Hitza Gainera, bera orain porubiago ez, da. Estrenatu berria daukagu eta gainera urten horri gehiago dauka. Bueno, bai. Bisurtea delako. Bisurtea, ostra. Eta hori, bigarren demoraldi hau gai horrekin hasiko dugu, ez? Bazpare. Egutegiaz eta bisurtez Hori da. itzengo dugu. Ospare argitzeko, bisurteak ez dira gizon txuri Europarrek Ipar Amerikan akatu zituzten animali horiek. Ez, baino gizon europarrek Ameriketan egin zutenarekin edo badauka lotura. loturaren bat. Bai, Ados. bai, baina bueno, Nondik abiatuko ba? Eskoziatik, Beti. duela 8.000 urte. Ara. Aberdeenshire-etik zehazki, eta gizakiek han 12 harriz osatutako monumentu megalitiko bat egin zuten, eta urtean zehar ilargiak dituen posizioak jasotzen ditu monumentu megalitiko horrek, eta hala ilargi egutegi moduko hori ezagutzen den egutegi zaharrena da. Bai. Ara. Eta seguro gaur egun ere balio duela, ez dakite, baina apostu ingo nuke hippie batzuk horren boldan dantza egiteko. Segura eski. Bai, eta psikotropikoak hartzeko. Noski. Bai, duela 5.000 urte, Mesopotamian ere ilargi egutegia erabiltzen zuten, urtea 12 ziklotan banatzen zuten, baina Babiloniarrak eta Sumertarrak konturatu ziren ez torrela bat eguzki urtearekin, hau da, urte astronomikoarekin. Eta 4 urtez behin, hilabete luze bat gehitzen zuten, desfasea nola edo ala konpontzeko. Beraz, bazituzten nola baiteko, ez, bisurteak. Hori gustatzen zait, Bai. Zer du da, zazpiak? Ez. Sortzi terdi, venga, bale. Bai. Tira. Ondo. Lehen eguzki egutegia, berez, Egiptoarrek asmatu zuten, duela 3.000 urte inguru, eta hori Egipton, astronomo eta matematikariek kalkulatu zuten urteak 365 urte, egun zituela, hau da, lurrak 365 egun behar dituela eguzkiaren inguruan bira osoa egiteko. Gira il mondo, gira nello spazio senza fine, con gli amori appena nati, con gli amori già finiti, con la gioia e col dolore della gente come me. Un mondo, soltanto adesso io ti guardo, nel tuo silenzio io mi perdo e sono
notte accanto a te. Il mondo. Jimmy Fontana. Bai. Izen borobilagorik. Mundua bezala. Bai, hori da. Italiarra. Hori da. Baina, bueno, Haua betetzen duen izenetakoa, Fontana. Fontana, ditrebi. Bai. Egipton ginen. Bai, baina Jimmy Fontana kantatu digu mundua biraka eta biraka dabilela, ez dela gelditzen. Esan dugunez, Egiptoarrek bazekiten, ez, lurrak 375 egun berrituela, bira osoa emateko eguzkiari, eta horregatik, 30 eguneko 15 hilabetei 5 egun gehitzen zizkieten eguzki urtea osatzeko. Ozeanoaz beste aldean ere, maiek bazekiten... Nork? Maiek. Zumaiako bertsolariek? Ez, maia, Ah, bertakoek bazekiten hori 375 egun irauten zuela, eguzki urteak eta duela 2000 urte inguru ja oso egutegi zehatzak egin zituzten, konparatzen baditugu esaterako Erromatar Errepublikan erabiltzen zituzten egutegiekin. horiek askotan aipatu dugu hemen zehabila ez diren bestena hartu eta Bai, beste bi bueltan manta bere ganatzeko. bai, baina Erromatar Errepublikaren amaieran iritsi zen aldaketa, batez ere bisurtei dagokionez, Juliotar egutegiarekin, Kristo aurreko 46. urtean. Lehenengoz, urte bisistuak edo bisurteak jarri zituzten indarrean, Bisustuak. bisustu, bai, Ara, belturrezko finale bat bi aldiz ikustea. hori da. Berez, egia Juliotar egutegia urrengo urtean ezarriko zutela, eta 46 transizio urtea izan zela, aurrez pilatutako desfase guztiak berdintzeko erabili baizuten. Aski. Bai. Orduan, 46. urteak 455 egun izan zituen, eta deitzen diote Juliotar urtea edo urte nahasia. Larenta berrogeita bost. Luzea egin zitzaien urte hori. Amaieran, Bai. hemen aurpegi, oporren osteko aurpegi hau ikusita, alako urte bat bizi izan gainu, gorre izango zen. Baina, bueno, horren aurretik, asko zurte nahasiagoak izan ziren erromatarrenak. Antzina, hasieran erromatar egutegiak 10 hilabete zituen eta 304 egun. Bikain. Horrek urte astronomikoarekin ez dauka, ez? Zer ikusirik. Edo agian Euskal Astea aplikatu zuten urte horretan. Astelen aste artea eta astezkena. Eta beste laurak, pues... Hori da, jai edo limboan. Plutarkoaren arabera, Numa Pompilio zen Erromako izan zen, Erromako bigarren erregea, duela 2007 urte inguru, gutxi gora bera. Eta bera izan zen, urte amaieran beste bilabete erantzi zituena, urtarrila eta otsaila. Urte amaieran, urtarrila eta otsaila horiek hasierakoa dira. Baina ez, garai hartan, urtea martxoan hasten zen. Eta martxoa, bai euskaraz, bai inguruko hizkuntzetan, izena dion bezala, Marteren hilabetea zen. Ez? Marte jainkoari eskainitako hilabetea. urtarria dotxeia gainera honenak. Bai? Ez dakit, ba. Bueno, gu hasi ginen urte hilabetea. Bitu, podcast hau. Egia da. Femerie. Bai. Toma. Oraindik ez du urte bete-bete, baina urte bete-bete, baina laster. Egia da, urte naturaletik hurbilago, ez, zegoela, baina oraindik urrun. Eta orduan, Mercedonius izeneko hilabete komodina asmatu zuten, desfaseak saiesteko. Hau da, komeni zaizunean, nahi duzunean, Mercedonius izeneko hilabetea sartu, eta listo. Mercedonius. Bai, kontua da, baliabide hura ez zutela arrazoi astronomikoengatik erabili, interes politiko eta ekonomiketarako erabili zutela. Pues adibidez, agintari bat kargua luzatu nahi baldin bazuen. Mercedonius. Lehenago botatzeko, Mercedoniusik ez. Zerga lehenago kobratzeko, ez. Ordainketa atzeratzeko, Mercedonius. Venga. Bai. Edo hori, edo Jugoslavia zarreko saskibale jokalari bat. Izanetek ere bai, ez? Bai. Bueno, oso garbi dago, komodinak ez zuela egutegia egokitu, alderantziz gehiago desitxuratu zuen. Baina, ez da Gustatu txarra, zaizu Mercedonius, Bai, tarteko... Oporra luzatzeko. Bai. Bai.
Baina, bueno, seguro, goikoen esku geratzen baldin bada Mercedonius noiz hartu, ez dela gure aldi izango. Ez. Así que hobeto Mercedonius gabe, ze bentsa Hori da. noiz sufritu eta noiz ez. Bai. Eta, bueno, ikusi dugu, Mercedoniusek kaosa ekarri zuen, Bai. eta kaosura zuzentzeko Julio Cesarrek, Hombre, nola ez. bai, The only one. bai, erabaki zuen Egiptoar astronomo, matematikari eta filosofo baten egutegia hartu, Sosigenes Alexandriakoa zen, astronomo hori, eta erabiltzea. 365 eguneko urtea ezartzen zuen, badakigu Egiptoarrek ja, ez? Hori Bazekitela. aspaldi bazekitela, baina ñabardura batekin. Ze, bazekien Sosigenesek urteak 365 egun eta ia 6 ordu irauten duela, Bai. beraz egun laurden gehiago, eta horregatik laurtez behin egun bat gehituko zitzaion egutegi berriari. Hori ezaguna, egiten zaigu. Bai. Pixka bat lehenago, oain otsailaren 28 ondoren, 29 jartzen digute, zehazki erabaki zuten otsailaren 24 errepikatzea. Bi aldiz. Hau da, martxoko kalenden aurreko 6. eguna. Ante diem sextum calendas martias. Latinez. Eguna errepikatzen zenez, bis sextum esaten zioten, eta hortik dator bisustu izan. Urtarrila lehenengo bigarren otsaian, 3. martxoa gero apirila. Maiatza jakintza zuda 5. ila, 6. ekaina ondoren uztaila. Abuztua guretzat hilabete ona, iraila eta urria gora udazkena. Azaroa nola den 11. Azkena abendua 12. Takitxo. Hori da. Eta Julio eta Erregutegi hori, 12 hilabetekoa, ez? Kantatu, hain ederki kantatu diguten bezala. Bai. Luzaroan izan zen erabilgarria Europa osoan, 15 mendez, Jo, zehazki, bai. Ba, zerbait. Baina ez betiko. Ze, esan bezala, urteak 365 egun eta ia 6 ordu ditu, zehazki 5 ordu 58 minutu eta 45,16 segundo. ditu. Hortxe? Bai. Eta 6 ordutara iristeko falta diren minutu gutxi horiek urtez urte pilatu joan ziren, eta azkenean 1582ko egutegiak 10 eguneko aurrerapena pilatuta zeukan, gutxi gora bera. Ara. Bai. Ba, zozerin behaz. Bai, hori da. Egun soberakin horiek jan. Hori da, erabaki zuena Gregorio 13 aita santuan. Berak Gregorio tar egutegia ezarri zuen, bere izena jarri zion. Apal. Bai. Eta oraindik indarrean dagoen bisurteen araua jaso zuen. Hau pixka komplikatua da. Urte bat bisurtea da, 4ekin zatigarria bada. Bai. Salbu eta 100ekin zatigarria bada. Hala ere, 400ekin zatigarria denean urte hori ere bisurtea da. Ja. Horrek zen nahi du, mende bukaerako urteak, 00 bukaera dutenak, ez direla bisurteak, salbu eta 400ekin zatigarriak badira. Ulertu dezu zerbait? Bai, bizurtea... Bai. Biz. Vale, bai. Bueno, kontua da, oraindik urteko 26,9 segunduko alde txiki bat dagoela. Zin da onartu. Ez 3.000 urte inguru beharko dira, egun bateko desfasea pilatzeko, baino dagoeneko astronomoek soluzioa badute eta agendan apuntatu dezakezue, planak egin behar baldin badituzue. Beste planeta batea jutea. Hemendikan 2.000 urtera eta 6.000 urtera planak baldin badituzue, jakin dezazue, arau hori hautxiuz, 4.000 urtea, eta 8.000 urtea ez direla bisurteak izango. 8.000 ondo, 4.000 behartzen une, otsailaren 29 hori. Alere, astronomo jendea, behitu izarra odela begira egoteko eta deskubritzeko eta gozei, eta alako gozek entretenetzen dira, Osea, jakinda, 2100 2000 berrunganera bizirik eltzen baldin bagara ja nahikoa dela gizakiontzat,
Optimismoa ditzen dio nik. Hoize bai. Astronomia Bai. optimista. Hilarte beti positibo. Orduan ikusi dugu Gregoriotar egutegiak desfase txiki hori soluzionatzen duela, baina egutegi hori zabaltzea mundu guztian ezartzea, etzen bat ere erraiza izan. Egutegi berri hori Gregorioren aginduz Luigi Lilio mediku eta astronomoak egin zuen, eta pilatutako desfase hori, 10 eguneko desfase hori, pixkanak agitzea, iradokizion aita santuari, eta bisurte bakoitzean egun bakarra gehitu ordez, bi gehituz gero, 40 urtetan arazoa konponduta egongo zen. Baina 40 urtetan, aita santua segurazki hilda egongo zen. Ja, eta hori ez da komeni. Eta meritua beste batek eramatea, ez, eta izena, ez, beste izen bat jartzea egutegiari, ere ez. Orduan aita santuak esan zuen, dena batera. 10 egunetako tarte guztia, oskada bakarrean, irentxi, eta 1582ko urriaren 4ko biharamuna, urriaren bosta izan beharrean, 15. 15 izango zen, bai. Bikain. Bai. Bikain. Hala, esan bezala, aita santuak aitortza lortu zuen, ez? Gregoriotar egutegia esaten zaio, baina bestelako arazoak ere eragin zituen. Hala ere, nire naiz nekatuko esaten denboraldi biharrenetan ere. Odol urdineko jendea. Eta Batmanez, bertxio txuri ala beltzean jantzita doazen egotzain jende hori, puto amodia. Guk txistetan esateitugun gauzak, hauek, egin esan eta egin egin dituzte. 10 egun soberan dazkagula? Pues kenda 10 egun eta listo. Bai. Baina egia da, Europako herritarreta ez, eta tokian tokiko agintari askok ez zutela gogonez hartu, pontifizian erabakia, beste batzuk ez zirelako katolikoak, ez? Eta askok pentsatzen zuten denbora lapurtzen ari zitzaiela. Normal. 10 egun jan, ez? Urte betetze aldeena gotorreko da. Berez, logikaz, denbora ez dizute lapurtzen. Seguro. Beste izen bat jartzen dute egunari, baina hortxe dago. Baina, kontua da, herrialde batzuetan berehala ezarri zutela, egutegi berria, baina beste batzuek ez zuten 20. mendera arte eguneratu, eta data historikoetan hainbat gora bera eragin zituen horrek, berehala eta baita hurrengo urte eta mendeetan, eta adibide batzu jarriko ditugu. Ja ba. Santa Teresa Abilakoa, edo Santa Teresa Jesusena, hain justu 1582ko urriaren 4an hiltzen. Hori bururatzeare, berari. Eta urriaren 15an ere hortzi zuten. Normal. 11 egunez gorpua hortzi gabe eduki zuten? Eduki zezaketen, ze santa zen, eta orduan, bere gorputza ustelgabea izango zen, Jesusen prepuzioa bezala, edo Xabierko Frantziskoren besoa bezala. Baina ez, azkenean biharamunean hortzi zuten. Baina justu, bera hiltzen egunean aldatu zuten ez egutegia. Bazekan bere jefearekin hitz egitea horrena, hil aurretik, ez? Gregorio. Hori da. Gregorrekin. Handikan urte batzutara, 17. mende hasieran, Miguel de Cervantes eta William Shakespeare hil ziren, bai, eta data ofiziala partekatzen dute, ez? 1616ko apirilaren 23a, baina ez ziren egun berean hil. Zergatik, egutegia Espainia, Portugal eta Frantzian ezerri izan lehenik, baina Britania Handian etzen 1752 arte erabili. Orduan ez. Ez ziren batera hil. Ez. Eta beste adibide berriago bat, 20. mendekoa da, 1917an ze gertatu zen Rusia zaharrean. Movida totxoan zan, hori? Urriko irautza boltxebikea, ez? Batzen urrian gertatu, gure ikuspuntutik. Hau da, Gregoriotar egutegian arabera, eta beraz egutegi hori indarrean zegoen herrialdeentzat, urriko irautza azaroan izan zen. Erosio. Bai. Egia da, adibidez, Errusian 20. mendera arte ez zutela onartu, arrazoi erlijiosoengatik. Aita santu katolikoak, ez? Bai. Inposatutako hori da, Errusiar ortodoxoan, ez zuten onartu, eta azkenean irautzailek onartu zuten. Irautzaren ondoren, 1918an hartu zuten egutegia sovietarrek. Orduan urriko iraultza. Urriko iraultza, arekin gaituko gara, ez? Bai. Haientzat urria zen. Bai. Eta guretzat orain, haiek ez duten ari, men.
Hori da, bai. Beraz, ikusi dugu 8.000 urte behar izan dituzte Europarrek, ez? Behar izan ditugu Europarrok egutegi ia biribila, ia perfektua egiteko. Purka. Besteak beste, irizpide zientifikoen aurretik, interes politiko eta ekonomikoa jarri dituztelako, ez? Bueno. Mercedonius, ez? Asko egin dituztelako aurrera eta atzera. Baina, esan bezala, 20. mendean, azkenean, lortu zuen Europak mundu osoko nazioarteko egutegi bateratu bat, ez? Azkenean, Europaren nagusitasun moral eta intelektuala agerian utzi. Living a celebration, todos juntos vamos a cantar. Europe's living a celebration, nuestro sueño, una realidad. No se oirán jamás las voces que no nos dejen dar el paso final. Si existe en nosotros la pasión y brilla una luz en tu interior, ahora el tiempo nos cambió y será para siempre. No dudes, por favor. Bueno, baina Europako gizon txuriok munduan barrena hau bezalako kanta zarrak eta jakinduria eta bastanga elgorria kukulestula paperak, osea desnutrizia eta esplotazio fisiko eta morala zabalda aurretik izango zen kolonialismoaren aurretik beste ereduren bat edo zerbaitola egutegi begira, ez? Bai, eta esan dugu lehen, ez? Duela 2000 urte inguru, maiek, ez jo maiak baizik eta... Besteak. Eta maiek, bai, Europa baino askoz egutegi zehatzagoa zituztela, eta aztekek egutegi berezi batzuk ere bazituzten, azken urteetan aztertu dituztenak adituek, eta dia zermuga edo horizonte egutegiak. 16. mendean, Europar konkistatzaileak iritsi baino lehen, Mexikoko haranean, sakonunean, jende asko bizi zen, nahiko populatua zegoen, 3 milioi pertsona inguru bizi ziren, eta hori, laboreak behar baino goizago edo beranduago ereiteak ondamenak hartzezakeen, munduko beste hainbat lekutan bezala, hori marra dago. Baina hain inguru populatua izanik areta gehiago, eta horregatik funtseskoa zen haientzat une oro egutegi guztiz zehatza erabiltzea. Claro, ez ekaten Jakobarrek ondo. Ez. Hondik ez. Eta horretarako, Jakobaren liburuari begira ezin zuten ez egon, puntu zehatz bat hautatzen zuten horizontean, ez, zerumugan, eguzki behatoki modura, eta bez zerumuga egutegi ezagunena Sierra Nevadakoa da, ez? Ba hori zerumugari begira, eguzkia egunero nondik irteten zen jasotzen zuten, eta horrela, ez, esperientzia bilduta oso egutegi zehatza lortu zuten. Urtaretako ñabardura guztiak aztertzen zituzten, garaile horrenak eta euritsunak noiz etorriko ziren, ez, aurrikusten zuten, ereiteko unirik egokienak hautatu, eta gainera, besteak beste, bisurteak eguneratuta zera matzaten. Ez zudelako aurrez egindako egutegi baten menpe, baizik eta etengabe eguneratzen zen egutegi natural bat zen, ez? Hemen ez bezala. Bueno, hori nik uste teoria bat dela. Beste bat izango da, pues, egun santu guztia atxurrean aritu nahi ez duen aztekaren batek esan, nola go naiteke ni zeruari begira egunero lasai herrean. Eta esan zuen, bera. Eta benetan lan egiten duten mesedetan baldin bada. Gainera, historia da pasako naiz hemen. Hori da. Eta esan bezala, azken urteotan hainbat aztelan egin dira, azteken zerumuga egutegi buruz, 2008an Juan Rafael Zimbronek Santa Cruz akal pixkako Piedra Larga parajeko egutegiari buruzko artikuloa atera zuen, urrengo urtean 21an Francisco Salvador Granadosek Kauanahuak tenpluko astronomoek erabiltzen zuten egutegiari buruzko lana egin zuen, eta azkenekoa duela urtebete edo 2023ko hasieran Kaliforniako Unibertsitateko Ezekiel Ezkurra ekologoak egin zuen, eta esan bezala da Sierra Nevadako zerumuga egutegiari buruzko azterketa. Berak behatokia zehazki nontzegoen jakiteko Ezkurrak eta bere lantaldeak garaiko dokumentu aztekak kontuan hartu zituzten, baina sistema astronomiko konputerizatuak ere erabili ditu, eta azkenean kokalekua
Tlalok mendiko tenpluko galtzada batean zegoela ondoriozatu du, eta baina, bueno, hor zegoen behatokia, baina puntu horretatik abiatuta, ezkurraren hipotesia da, bere hitzetan, Mexikoko aran guztia erabiltzen zutela. Sakonunea bera zela haien lan tresna. Hau da, egutegi, Osua. bueno, sakonunea Bueno, edo bai. bai. Hori zela egutegi erraldoi bat, ez? Sos. Han badago eguzkiaren harria, ez? Oso ezaguna dena eguzkiaren harria, eta azteken egutegia esan zaio, maiz. Baina ezkurraren ustez hori ez da zuzena, eskultura hori erritualetan erabiltzen zuten, baina ez zen egutegi, benetazko egutegia, ez zeukan erabilera praktikorik, ez? Azkenean egutegia aranak, berak eta eguzkiak osatzen zuten. Here comes the sun, here comes the sun, I say it's alright. Little darling, it's been a long, cold, lonely winter. Little darling, it feels like years since it's been here. Here comes the sun. Here comes the sun, I say. Bueno, The Beatlesek gezurrik ez duten esaten, eguzkian den, eta aranean dago gakoa. Bai, Behintzat baina azteken aldetik. egia da, Tlalok mendiko egutegia, zerumuga egutegia, aspaldi ez dela erabiltzen. Baina ezkurrak topatu dio erabilera edo balio berri bat. Bere ikerlanerako, 1940ko hamarkadatik honako argazkiei begira aritu da, eta konturatu da, urteen poderioz, landaredia mendian, mendiagaretan gora egiten ari dela, gero eta gorago, eta orduan, azkenean hori. Gure komodina berriro agertu da. Denboraren behatoki izan zena, gure komodina bihurtu da, eta klima aldaketa ulertzeko behatoki izan daitekela. Bai. Mendian gora aritza, pinuak aitzetan dabiltza. Eta holase, ez, ja, nik uste azteko nahikoa garbi geratu dela, zergatik ospatze ditugun gauza hauek, eta nork ezarri zituen gaur egun diren jaiegunak eta egunak eta danak. Baina, bai, alegato bat txiki bat egin nahi dute. Hemen gaizki izazteko. Osea, unibertsoa kaosa da, gu ere, beraz, bagara kausa horren partez, beraz, izan gaitezen naturalak eta erreditzagun erloju eta egutegi denak. Gora nabasa, bera orduen, egunen eta urteen diktadura. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide. Argia, txikitik eragiten.